Bidertzean, ni bintzat, ez dakit besoak zabalik iruditzen iritu e, jode, ekarpen berri bat zela, e, euskal estenan, ez? Hemen euskagu ba, gure inguruan edo e, gure musika estenan gauza nahiko anormalak direnak, eta horietako bat da pop musika dibidez, e, gazten artean bintzat dela de periferiako gauza bat, ez? Hemen, e, ba, lentasuna izan du eh, azken urteetan behintzat ba, musika gogorrak edo punk musikak edo, edo metalak edo deitu nahi duzun bezala, ez? Hor du, netzako, atera zenean, bak aurretik ere euskara egin zela popa, baino nire belan aldi entzako, edo niri behintzat e, iruditzen zait bihurtzenek ekarri zuela modu berri bat gauzak egiteko. E, lotu daitekena, ba, ba, gauzak egiteko orduan, e, Ba, e, kariño batekin egiten diala gauzak, Hasi kantuetatik, e, diseinua, e, letrak zaindua, gero letraletik ere niretzako berrikuntza bat zen, ez? Hori ere egin da horretik, ez? E, ba, literaturarekin e, flirte horiek, baina nik behintzat bidertzenekin e, nuen hori, ez? E, hartu zezaken, ba, ba, kantu hon batzuk, e, soseguz entzun daiteken kantu bat, Eta gainera, ba, letra zaindu batekin, eta inkluso ba, idazle edo poeta batekin egin dako letra horrekin. E, hori, orain igual normal ikusten da, baina atera zenean, izan zen oasi moduko bat eda, eta eze fresko bat. Taldekidea galdatzea, arraitzaile gisa ez, ez daizu gustatzen normalean, ez? Baina, bueno, nik uste horre sustraiak edo e, muina e, direla Imanol, Joni eta, eta Carlos, ez? Eta azkenean, e, e, eh, kantuak oso soila dira, ez dute esaten errezak, baina bai direla eh, ez dute komplikazio handirik, ez? Eta badak bidertzearen kantuak nola sortzen diren, ez? Eta normalen izaten da, gitarra akustiko batekin, eta eta tita, ez? E, oso ramonianoak dira e, bidertzean e, alde ez? hiru e, akorderekin eh, oso kantu gigarriak egiteko gai dira, eta eta hori zabatele erresa, ez? Eta hori badaki kantuek, niretzat nire behintzat, kantuek bere hortan funtzionatuko luketela, eta eta de hecho funtzionatu dute, eta egin izan dituzte saioak irueko akarrik. Egi alakero ja, senperena eta iturbe egitzen badio zu, baina ekipoa egiten duzula, ez, e, bueno, bi zen dira, e, ikustea besterik ez dago, ba, ba zein jo izan duten, eta ba, ez, ba, oso, ez da, ekiz, e, arregloak egiteko orduan oso, oso fina dela, eta barrez. Baina, bueno, e, ez da, nire ustez, komposaketak e, kantuek ez dute behar olako, Zdakin, e, ez da, ez, dira makilatu behar. Bere hortan funtzionatu dute oso, oso soia direlako eta oso xumeak, baina aldi berean, baute zerbait heltzen e, zaizuna, eta hor dago azkenean e, magia nire ustez. Gero, jendean nola duen? Ez dakit, nik e, gaur hemen gaude, amargaren urte horren ospatzen, eta nik izte oso ibilbide duina indutela, eta Eta igual arrakasta, eska arrakasta erlatiboa da, arrakasta ez da azkenean zenbaki bat, zenba jende biltzu duzu, zenba saltzen duzun. Arrakasta izan daiteke hemen egotea gaur egun ba, ba, bosta jotzen eta eta gaur adibidez e, areta beteko da eta ziur nago ba, ba direkto berezi bat izango dela eta ondo aterako dela eta ez dakit, nik uste gaina eurak e, igual ez da hori, ez da masibo, zerbait masiboa izan ez eta nire ustez igual hobe. Baina nik uste eurak ere eskertzen dutela eta badakitela eskertzen e, lortu duten hori eta badakite hor e, barruan zerbait eragin dietela jende askori ez. Eta hori da azken batean musikari bat lortu dezaken eh, ez dakit premiorik handiena hori da. Arrakazta ez bezala beti ere ustez behintzat erra. esan, ja, nik ez dakat perspektiba historiko oso garbia, eh? Porque azkeneko amara urteagoak pasaz ezkit oso, oso, azkar, oso... Abaia azkarrean orduan, Derrepente orain egin pentsatzea gara jartan hasi si, zirenean ez, zert ziren, ez, ez nahi zidea egiten, porque askoldatu da, ez Askoldatu dira haiek. E, da, dia adibide bat, e, garapen handiko edo desa, desarrollo handiko talde baten, eta personaje batzun adibidea da, talde hau ez. E, ni ja grabatu ni aurretik beste talde batean, de aurroaken, taldean, eta orduan pixka bat zeuden E, garai jarteko estiloan, sartuta, hartan egiten egiten genetun produzio gehienak zidan denak, oso kaineroak, oso kaina, sako, eta... Eta hor dune, deaurak ere talde bat zen, eta derrepente, bueno, beste arazo batzu bati taldea egin zenean, eman ziaten lehenengo maketa, ez, haiena beste proiektu berri hau egiteko esan, zi, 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 zi. Ose, nila nengoen beste kontestu oso, zea batean, daiek izan, izan zuten balorea eta ikuspegi bat, orain ja nahiko normala dena, ez? Beste era bateko musika bat egiteko, baina Neroni nahiko arrituta ta nahiko ez negatiboki, baina irutzen nahiko txarra zala, maketa zea. Ze ze, ze ze ite nahi hauek edo ze sozoa da nago, ze musika klase da. Hu. Eta alde hortatik e, beti ikusi ditut batez bat ere bi anai bi anaiak, ez? E, gauzak egiteko perspektiba luzea e, eukiz, ba, gauzak oso ondo eta jutu dituzten personaria bezala detallistak, oso detallistak, eta gaina inungo korronteari kaso egin gabe ez, e, garai gara egoera, adibidez, ikusita beste erabateko musikak e, irabazte zula edo modan zehola, ari hartu zuten bide bat pop musikarena ez, ba gara jartan erabat bueno, alde batea zegoena ez. Eta Ordun dut, e, alde hortatik ere ni hazin itzan pixka bat haiekin, produktore bezala, ba, beste erabateko musika batzuk entzun, eta beste klabe batzuk, beste referentzia batzuk musikalak ere bai e, aurkitu, eta soin, soin, soinu aldetik ere bai, ba, beste atmosfera batzuk eta lortzeko ba, lanean, ez? Baina haiek izan dira alde hortatik ba, joan dian e, horietakoak, ez? Osea, inungo beste referentzia ikartu gabe, emengo zei gabe, aurrera jo dutenak, eta gero hortaz aparte, nola, lagun taldea da zela izan dian beti, Beti ikusi dute musika, musika zaleak dira, musikoa baino gehiago musikaren enamoratuak, orduan egin dituzten gauzak egin dituzte maitasun berezi batekin, ez dute egin bere lanbide bere lana izango baliz bezala baizik eta lanetik aparte egiten zuten gauza ja, ez, Gustoko hori bezala, ez, orduan bai haiek garatu dira musiko bezala, zea horrekin pasio horrekin, eta beste aldetik hartu itxuzte ere bai, bide lagun oso musikari honak eta orduan aziz joan da izugarri taldea, ez Franitur bezartu zanean, gero Jose Arasen ez oa gaur egungo hemengo musikarik eh, interesgarrena dira igual teknikoki ez baina musiko bezala gehin aportatu dezaketenak, ez? Orduan taldea Izuarri hasida, gain nik ez akit karai hartan nohain ikuste egual, bueno, para para ura ez? irurak ez Carlos eta hauebia ikustea tal kanta hoia jotzen orain dakaten volumenarekin, ez? Denengo, bi hiru diskatan oraindik gaia bere kantuak egiteko modua ikusten ez, e, Imanol kantak ekartzen ditu, Baina ez dago talde finko bat, oain dagoen bezala, ja, kanta horiei kuadroan pintatzen dituna, ez? O orain ja, Imanolek, azkeneko ja, bi hori Imanolek kantak egiten ditu. Eta gero ja musikoak joaten dira egitura egiten, beak bozetua egiten du. Ez? Carlosek e bateriakin egitura guztia jartzen dio. Eta ja besteak pintatzen dute. Jose Josearrak eta Franek bere pintzela dakin esango duen ukez, margotu egiten dute kanta, ez? Eta horren ja, da estilo bat. Entzuten duzu hori eta bakitzu bidaztean dela. Hori lortu dute, aurretik, hainbat eta hainbat momentutan, bilatzen eta nundi jo, eta zehote hori beraien hortasun hori eta beraien konzeptu artistikoa boro biltzea nahi zutelako, azkenean lortu dute, ez? Azkeneko diskatan ja, beste bada, lutasun badago, eta bakoitza taldean ere badakin undagon, ez? Jonik adibidez, gadibidez, Joni bajista mm, tekniko ki ez eta bera badak ez dela musiko ona. Baina bere ikutu berezi hori beha jotzeko modua ere egiten dio bidezteani diferentea. Ordun dena da bakoitzak bere puzlean bere, bere pieza ez da, pieza, puzlearen marruan bakoitza pieza bada ez.